zait denporak, apurtxo barkatu dozku, eta parte hartzea majoa izindea, espero egin duen baino jente geho animau da, hauriek estotxe bilurrik emon, eta plazako kontzertu bai, proba barri beti zindea urtengoa, holan nobedade baten, nobedade modure sartu de aurtengo 2024an, eta jente haukin daurie, bai arrastien, bai igurdien, eta oso pozik gauz, bai inguren bai jentetxue batude, eta, posik. Kantzaute animo peteta.